Gaurkoan Azlanen tailerretara hurbildu gara, tailer hauetan nola lan egiten den eta ekoizpen prozesu guztia gertutik ezagutzeko, eta Mariam Irastorza dugu gurekin. Konta iguzu, Mariam, nola jarri zen martxan enpresa hau? Egunon, izan zen prozesu bat nahiko luzea izan da, ja hasita zeon, eta sartu ginen, eta egin duguna da pixkanaka jende gehiago hartu, hasi ginen hasieran lan oso gutxikin, zati tailerra ja ez zeuden Euskadin tailerrak, baina prozesu bat egon da eta jendea pixka bultatu egin da, Txinatik eta kanpotik bultatu egin da. Orduan guretzako ona izan da, berriro hartu ditugu tailerra, jende asko etorri da, jende gazte asko daukela proiektu honakin, jende asko proiektu organikokin, reziklatu arazoi dena, eta kontentu gaude. Hasian hasi ginen erakutsiko izu pixkat, gure bezero, lehendabiziko bezeroa izan zen Irizar, autobusak, Ormaiztegikoak, eta hasi ginen behakin egunero egiten ditugu autobusentzako kortinak. Eta gero sartu die jende berri asko, eta ja 5 urte, pixka bat gehiago, daramagu eta ondo. Azaltzen zenuen bezala ehungintzaren eta oihalgintzaren sektore honetan geroz eta lehiakortasun handia dago, baina zuek merkatuan sartzeko tartea topatu zenuten, ezta? Bai, hasieran hasi ginen honekin eta prozesua zen edozen gauza egitea, eta gero jendea sartzea. Dauken prozesua da jende erregiko asko jende asko daukeu, sartzen dela, hasten dela pixkanaka eta orduan azkenen jende guztia gelditu da. Eta guain ja nahiko pertsona gea, hemen lan egiten, eta kontentu gaude, gauza zaila daude, baina guretzako ondo goaz, pixkanaka baina ondo. Eta erakutsi duzun bezala, eraskotako proiektua dauzkazue, eraskotako eskaria, konta iguzu pixka bat, nolako proiektuekin lan egiten duzu? Guain adibidez gaur, etorri zatela, adibidez poltso hauek dien neska bat, kanpokoa da, neska, kanpotarra da, ebe Australian dokio gauza guzti, baina ebe egiten duena bere ikusizu oial guztik die Txiletik ekartzen ditu. Orduan egin prozeso guztia, josten dugu hau dena, eta jazta. Gero dauke beste gauza batzuk, adibidez izango litzatekela hau. Hau da ekomodo, baita egiten dute dena boteiakin, boteiakin, holasten geha, eta gero bukatzen da azkenean honekin. Bezeroa eta oso ona die, jende gaztea da, jende oso ona. Sartu dela gauza hontan, eta ikustezu boteia, ez dakizien 12 boteia, eta egiten dugu hau. Gero, gure fuerte guain maskariakin gaude. Maskaria hau komolatu ditugu, pixka bat kostatu zaigu, zati azkenen dena junda ITS-a, Alicantea, eta lortu duguna da maskaria guzti hauek itea. Hauek kolore guztietan, eta orain hasi gea pertsonalizatzen. Igual etortzen da edozein pertsona, eta nahi dugu tailerez, ezakit, hileapa egin dizako, edozein gauzatako jartzen du bordatua, hemen dauzkeula. Egin ditugu baita ikustezu. Restaurante batzuntzako, goiekontzako, gauza hau guztik egiten dugu. Eta momentu honetan hola gaude, egin duguna da pixkat, martxoan aguertatu zanen, pixka jetxi ginen eta hasi ginen honekin. Eta gero beste gauza batzukin dituguna baita di osakidentzako batak. Hori komentatu behar nizun, pandemiaren garaira egokitu zarete, ez? Pandemiaren hasieratik ja egokitu eta beste produkzioa. Guez dugu itxi, martxoan aguertatu zen, hasi ginen hauekin, baina jendea santzon tenizko homologar, eta hori homolagatu gendun. Izan die osakitentzako eta gero baita izan die, ez daki beste ospitalentzako tala, bat haue die. Garbitu iten die, eta ditugu kolore guztitan. Eta hau pixkat izan da guretzako lortzeko nea lan itxea etortzea, eta guain pixka bultatu da jendea berriro beste gauza batzuk itea, baino izan da pixkat. Osea, kanpotik eraskotako eskaria jasotzen dituzue, baina ez dakiz zuen kolekzio propio horik edo zuen produkzio propio horik? Indegu. Guin dugu gure kolekzioa martxoan, baina gertatu zana dena gelditu zala. Gure kolekzioa nahi ez ikusiko dugu hor kolekzioa, euki gendune baita opari sari bat, Azlanen hemen fikoban, baina gero dena gelditu zan, martxoan gelditu zan. Orduan zen gendun zerbait egin, azkenen irabazi behar gendun zerbait, jendea soldata duke, eta prozesua aldatu indu pixkat. Gero elkarrizketaren hasieran komentatu duzu, garai batean produkzio guztia Txinara eramaten zela, Txinara ekoiztea merkeagoa dela, baina badirudi azken aldian bertako produkzioa indartzeko mugimendua dagoela eta jendea kontziente dela. Ez mugimendua dago, eta jendea gaztea eta ez gaztea, gu dauko enpresa handi batzuk, baita egiten zutela gauza guztia bera mantaloi bezalakoa, da para servicios, nola da kulinari zentroentzako, mantala eta jendea hemen egiten doia. Hasi da egiten, eta guretzako nada, zati azkenen, lana behar deu. Eta kilometro zeroa baita, guretzako ere bai, egu bordatu guztik egiten dugu hemen itxason,
Osa, itxasoa da neska, baina jartzunen, serigrafia guzti jende dugu baita hor, usurbilen, osea, nahi dugu baita gauzak hemen gelditzea. Eta gero kalitateari ere reparatzen diozu, ez? Eskulana hor sartzen duzu eta artean, ez? Adibidez, behi da, guain itxen nahi hau, eta ikusten bali bazu, diepraka batzu, proiektu bat da, ikustezu, moton juteko. Eta ikustezu prozeso guztia nola itxen dan. Hemen, beha mozten do, gero makina horrea dijo, eta dena eskukin itxen da. Bai, mozten deu, elektrikokin, baina azkenen prozesua da, ikusten dezu oso eskukin itxen da dena. Eta prozesoi arreta mateaz gainera, langileen kalitatea eta langileen hori baldintzei ere erreparatzen dira. Bai, adibidez, beha itxen dona, ikusten dezu. Kortina guzti hauek ikusten dituzu. Dena prozesua nola da, bida nola azten da, bida nola inbardo. Hau hasi ginen esaten gendun, behagukido makina bat egongo da, hauiteko. Baina azkenen prozesua bida nola bukatu do, eskukin iten do dena. Eta gero horrea dijo, eta hor jartzen ditugu gantxo guztik, osake prozesua, bai, makina dazkeu gauza, baina azkenen nola dijo dena, osea eskua behar deu. Bale, eta datozen hilabetera begira ezakit aurreratu dezakezun proiektu garrantzitsurik duzuen edo nola planteatzen duzuen? Bueno, dauzkeu pila bat hasita. Osea, jendea, gure bai, gure kolekzioa berri batera nahi deu, zati gona izan zan, baina gelitu zan, eta ni pentsatzen eta bukatu behar dela. Bueno, no? Bai. Hoi pentsatzen dudena, igual datorren urteako. Eta nahi duguna berriro hartu kolekzio, gure kolekzioa, baina hala ere gauderikita gauza guztientzako. Eta jendea etortzen da, kiro hacer bols, adibidezin dugu, hau boia bat da. Itxasotzintzako boia bat da, eta baita egiten dugu prozesua guztia. Normal egiten dugu gauza pila bat, horako gauza pila bat. Aztenga bordatukin, edo beste gauzakin, eta bukatzen hori adibidez ekomodoko baita motxila bat da. Egiten dutela, irikita gaude dena itea, pixka, aldeuna. Gero hau da gauza, adibidez irizar eskatzen digu hau dena auki bar deula. Behatena bialtzen digute eta guitzen duguna de gero dena jarri. Ni sartu nintzena eta ni izena izailea, nahiz, orduan hasi nintzen diseinokin, baina gero azken nin bar dezuna dena. Eta ondo ibili ginen honekin, hau dena ingen du, baina gero dena gelitxuin da. Bueno, ikusten dugu proiektua ez aizkizuela falta eta ikusiko dugu datozen hilabeteetan zer iristen den, ez? Pentsatzen de bai, ez, nahi ilusetien dena jendea pixkata datu indala. Eta kontuatzen dela, ona dela kanpoa eta ezea, baina azkenen hemen inbar deula. Baina hau gertatu da denen ikusi dugu, gelitxu geha ezer gabe. Osa, dauke dependentzi bat oso handia. Eta orduan ikusi dut, jendea esaten dela, igual pixkat garestigoa da, baina azkenen hemen gaude. Eta erlazioa beste gauza bat da, eta beste gauza. Claro, bai hori horregatik. Mila esker Marian gurean izategatik, eta guztia erakusteagatik. Venga, mila esker.